Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Aupa lagunok, gaurkoan Aezkoako bailarara hurbildu gara. Aezkoa bailara, Nafarroako iparraldean kokatzen den bailara da. Zehazki, Iratiko basora hurbildu gara. Hemendik, Mendizar mendia igoko dugu. 1319 metro dituen mendia. Guztira, 5 kilometro egingo ditugu. Ibilbide motza, baina 300 metroko desnibel positiboarekin. Ikusten duzuenez, gaurko eguna, polite dago, eguzkitsu, baina hor atzean lainoak ditugu. Beraz, ez digu ibilbidean zehar harrapatzen. Orain motxila hartu eta bagoaz gure ibilbideari ekitera. Kaixo, egunon, gaur Iratiko oihanera etorri gara. Mendizar mendiaren eremua ezagutzera, Orbarako herriaren ingurua. Hementxe, hasten da Irati ibaia. Gero beruntz egiten duela eta Aragoi ibaiarekin bat egiten duena. Hementxe ikus dezakegu haren gardetasuna, freskotasuna eta gure nahia da pixkat Mendizar inguruko natura zuen ganatzea. Ongi etorriak. Justo Orbarara heldu eta hemen aurkitu dugu bertako animalien espezie bat. Hilik aurkitu dugu eta espezie pinpilipausen munduan espezie nahiko handitsua da Europarako eta bere izen zientifikoa bada Pieris brassicae. Bada lepidoptero edo tximeleta eguntiarra eta hau da haren heldukoaren itxura. Erderaz ere deitzen zaio Blanca de la Col. Tximeleta migratzailea da, ez baitute bakarrik hegaztiak, ugaztunak eta bestea eta saguzarrak adibidez migratzen, baizik eta intsektuek ere egiten dute, bai? Eta hau izango litzateke horietako bat.
hilik aurkitu dugu eta askotan heldu hauek muga igarotzen dute eta gure baratzetara jotzen dute koletara arrautza hartzera. Asko bilatzen dituzte eta jarri orduko hil egiten dira. Askotan hostoen beheko partean ikusteko arrautze horiek nola paratzen dituzten, askotan taldeka jatzen dituztenak, eta funtseskoa da pixkat arrautze horiek ikustea gure kolei bereak egin baino lehen. Handixeak dira eta guzti txuriak olako marratxo beltzekin. Hau, agian txori batek hartu du ze ikusten zaizkio olako ebakuntzak, pixkat mokokada batzuen ingurua bezalaxe. Mendizar eta Orbarako ibaien, Irati ibaiaren alegia ibai ertzean, urritzak ugari dira. Gainera aurten, botatako euriekin, urra desente ateratzen ari dira. Fijatzen bazarete, hementxe ikusten dira aurtengo urrak. Osatzen ari dira, oraindik berde-berde, baina hasi dira ja gorrizten. Eta beroaren arabera eta udaren bukaeran eta udazkenaren aurrerapenaren arabera, lehentxeago edo beranduago ilunduko dira eta egongo dira hartzeko prest. Segurazki, urtsintxak ja esperoan daudela. Enara eta Gabi gure lankideak Mendizar mendian eta honen natur ingurunetan ibili dira eta gu gaurkoan Orbaitzetara etorri gara. Orbaitzetan Nafarroako ipar ekialdean dagoen udalerri bat da. Aezko ibarrean aurkitzen da Zangotzako merindadean. Iruñetik 60 kilometrotara dago gutxi gora bera eta herriak 200 biztanle inguru ditu. Gainera herria Iratiko oianan murgiltzeko ate naturala da. Eta orain beraz goazen Orbaitzeta ezagutzera. Orbaitzetan Nafarroako Aezko ibarrean kokatzen da. Iparraldean Nafarroa berarekin egiten du muga, eta ekialdean Otsagabiako herriarekin, hegoaldean Orbara eta Iriberrirekin, eta mendebaldean Luzaide eta Orreagarekin. Herriak gainera 5 auzo ditu: Mendikoa, San Pedro, Larraun, Orbaitzetako Ola eta Arrotxapea. Aezkoa paisaia Atlantikotik Pirinioetakora trantsizio gunea da. Aezkoako gainontzeko lekuetan bezala, baratzak eta landak larri eta basoen artean ageri dira, paisaian giza aztarnak erakutsiz eta aldi berean naturarekiko oreka mantenduz. Gaurkoan Imanol Ubaurekin gaude. Imanol Ariberriko biztanlea da eta Orbaitzetan lan egiten du Iratiko oianan.
Kaixo, Imanol, zer moduz? Aitza ongi, oso ongi. Bueno, konta iguzu, non gaude gaurkoan? Gaurkoan Orbaizetarrian gaude, Nafarroko Pirineoan, Nafarro berarekin muga egiten duen baiaran, Aezkoa baiaran. Aezko baiarak baditu 9 herri, 9 herri hoien artean Euskal Herriko herri altuena dugu, Abaurre gaina, 1050 metroko altura duena. Eta bitxikeri gisa, Aezkoa baiara garen baiara dugu, Nafarroan 22 gare edo horreo ditugu eta horietatik 15 baiara honetan daude. Orbaitzeta famatua dugu Irati Oianeko sarreran dagoelako, eta baita ere hemendik gertu Orbaitzetako Armaola famatua Bai. dagoelako baita. Eta konta iguzu, Orbaitzetako herriak ze harreman mota dauka hemen inguruko naturarekin eta mendiekin? Bueno, herri honek abeltzaintzarekin lotura handia izan du. Hemendik gertu Irati aldera borda hauniz ditugu, artzainak urte osoa bizi izan direnak. Lehen transhumantzia egiten zen garaian Nafarroa berara, joaten ziren, transhumantzia egitera. Eta adibidez, Aezkoaren beste herri batzuk, ibaiaren bertzaldean kokatutak daudenak, Bardetara joaten ziren adibidez, ez? Zegoen alde beresi hori gure baiaran. Baita ere lehen mendian lan gehiago egiten zen egurrarekin, egurra asko mozten zen lehen, gaur egun gutxiago, ez du inbertze dirurik ematen. Baita ere abeltzainak gutxitzen joan dira zonalde honetan. Eta orain egiarran turismoari begira da gehien lan egiten dena inguru honetan. Hemen herrian bertan nabari da turismoa? Bai herri honetan eta bai baiara osoan landetxe ugari dira. Turismoarekin bizia edo urtea edo bizia ateratzeko modua dutenak. Eta gero Irati Oiana oso erakargarria da turistarekiko. Eta haunitz etortzen dira urte osoan zehar, gehien bat bolada honetan udazkenan, hosto aldaketarekin batera. Beno lagunak, 800 metrotara bidegurtzitze batera helduko gara, eta hemen eskuineko bidea hartu beharko dugu. Ikusten duzuenez, behian eguzkitu zegoen, baina esan dizuegu lainoa sartzen ari zela, eta baita haizea ere. Poliki-poliki bagoaz gure bilbidearekin jarraitzea, baina txaketaren bat edo zeo zer ipintzen dugun. Bagoaz! Lagunok, kilometro terdi egin dugu. Eta ikusten duzuen ez bezala, bidegurutze honetara heldu gara. Gu, Iturzaeta GR markatzen duen bidea hartuko dugu. Eguraldiari dagokionez ikusten duzuenez, lainoa sartu zaigu eta gainera temperatura asko jaitsi da. Bagoaz! Beno lagunok, iritsi gara gure tontorrera, Mendizar tontorrera, 1319 metro dituena. Ikusten duzuenez, lehen lainoa sartu zaigu, eta orain ere tontorrean ez daukagu hemengo parajeak disfrutatzeko aukerari. Baina jakintzazue,
hemendik Iratiko baso osoa ikusteko aukera daukazuela. Baita bertako urtegia ere, Irabiako urtegia. Eta ondoan noski dauden Abodiko mendizerra eta baita Zaraitzuko bailara ere bai. Pena handia da guk ezin disfrutatzea ikuspegi hauetatik. Baina bueno, beste batean etorriko gara. Jakintzazue, ibilbide motza izan arren nahiko aldapatsua dela. Baina bueno, GPS-arekin etortzen bazarete, hobe, markatu gabe dago eta. Beno, besterik gabe, orain bueltako bide hartuko dugu. Ibilbide berdina eginez. Bagoaz! Mendizarreko beheko magaletan, ibaiaren ondoan, oraindik baso mistoak agertzen dira. Astigarroak, zenbait fuitxuzko arbolak, eta apurka-apurka pagadia nagusitu egiten da. Funtsezkoa da, hemengo herrietako, bai abeltzaintzarako, bai baso kudeaketarentzat, beti horrelako tarteak egotea, horrelako larre eta soroak basoen barruan sakabanaturik. Horrela, badaukagu biologoek ekotono edo basoaren ertzeko ekosistema askotan erabiltzen dituztena zenbait espezie, bai basoan ugaldu edo babestu ahal izateko, eta larreak pixkat eizan ibiltzeko. Hementxe, loreak, udaberrian, fruitsuak udan eta udazkenean, eta belar goxoa udaberriaren hasieran aurki dezakete. Ez da arraroa, eremu hauetan, basakatua ikustea adibidez neguan, edo orkatzak urtean zehar, edota basurdeak ere iluna barrerako orduetan. Leku hauek, esan bezala, garrantzia dakate bai gure abeltzaintzarako, bai gure bioaniztasunerako. Kontserbatu ditzagun. Bueno, Iratiko oihanaren inguruan badaude zenbait toki estrategiko paisaiaz gozatzeko. Eremu batzuetan baditugu pagadiak izeiekin, pagadiak soilik, Irabiako uharka, eta inguruan badaude zenbait mendatetxo pixkat begi bistaz gozatzeko, amplitudea eta berdetasunez. Orain, justo udapartean gaude, baina dakizuten bezala oso ospetsua da eremu hau batez ere udazkenean. Pagadiek apurka-apurka, pagadien ostoek apurka-apurka kolorez aldatzen doazen bitartean. Orain, berdetasuna daukagu eta nahiz eta eguerdian egon, oraindikan pixkat brisa bat mugitzen du, eta horrek ahalbidetzen du pixkat inguruko animaliak pixkat detektatzea. Baina askotan, eguerdiko egun hauetan, iaia gu bezala, txoriek, animaliek egiten dutena da lokuluska bota eta egoten dira mantxo-mantxo. Dakizuten moduan, animaliak ikusteko edo entzuteko beti edo egun sentia edo iluna barra aukeratu beharko dugu. Oraintxe, bakarrik, putreak, saiak, saizuria, hemendikan pasatu zaigun horietako bat, justo orain ugaketaren bukaeran daudela. Hementxe, haietaz disfrutatzeko aukera eta esan bezala, paisaia ere zoragarria da. Eta Imanol, zein da zure harreman pertsonala natur ingurunearekin eta mendiarekin ere? Nire harreman pertsonala pixkat berezia da, nik Irati oihanan lan egiten dudalako, orduan lan egitera oihanara joaten naiz, eta lan egitea zoragarria da. Eta denbora librean ere bizikletan ibiltzen naiz, edo mendiak igotzen ditut, orduan nahiko harreman estua daukat, betidanik inguru honetan bizi izan naiz, eta azaltzea
zaila da, baina bai sentitzen dugula harreman oso estua. Hemen urte osoa zonale honetan bizita, ikusten duzu adibidez ostoaren garapen guzia, jaiotza, kolore aldaketa, erorketa, eta oso berezia da. Eta zu bezalako gazteek, herriko gazteek ere erabakitzen dute hemen herrian edo inguruetan bizitzen geratzea? Egia erran, azken urte hauetan gazte asko gara zonaldean gelditu nahi dugunok. Ez ditugu gauzak errexak egia erran, lan aldetik, beti borrokan gabiltza zonaldean gelditzeko zertan lan egin. Baina, nire ustez nahi dugunean lortzen dela, ez? Gero etxe bizitzarekin ere arazoak izaten ditugu, etxe asko daude, etxeak oso zarrak, saltzen dituzte, baina, poliki-poliki jendeak gelditzen ari da, zonaldean. Eta hemen inguruko herriekin ze harreman mota dago? Inguruko herriekin oso harreman berezia dago, denok eskola berean ikasten dugu, Garralda herrian, orduan han denak topo egiten dugu, elkar ezagutzen dugu, eta horrek laguntzen du gero urteak aurrera joan ahala harreman ona izateko. Gero badugu ere parranda egiteko lekutxo bat, erean denak elkartzen garena, eta egiarra herrietan ere mantentzen da auzolana edo artelana, gauzak egiteko, herri bakoitzan gauza bat egin behar denean, herria deitzen da, denak parte hartzen dute eta horrek herria egiten du. Eta hori aezkoan mantentzen da. Eta orain bakarrik Orbaitzetari dagokionez, zigiro mota daukazu hemen herrian? Giroa oso ona da. Orbaitzetak azkeneko urte hauetan izan du hazkunde ugaria eta kriston bultzada ematen ari dio herriari. Herri bat gazteak dagoen herri batean bizitasuna, bizipoza ematen du. Eta Orbaitzeta da momentu honetan adibide zoragarri bat. Herri honek badu frontoia erdigunean eta hor gazte guztiak elkartzen dira. Gero ezain gazteak garenok elkartean topo egin dezakegu, eta beti bezala taberna izaten da herri guztiaren elkartzeko lekua. Eta zein da euskararen presentzia hemen Orbaitzetan? Euskararen presentzia, gazte guztiek euskaraz ikasten dute, euskaraz badakite. Gero hitz egitearena kostatzen zaie pixka bat, baina gero eta gehiago hitz egiten da. Azken urte hauetan nabaritu izan da ere adineko jendea edo guraso berriak izan direnak aikara apuntatzen hasi direla, kontzientzia hartu dutela eta poliki-poliki euskalduntzen hasi direla. Aezko Abaiarak badu berezitasun bat dela gure euskalkia dugula, aezkera, eta Aezko Amaian sortu zen Zerika izeneko euskal taldea, eta Zerikak lortu duena izan da adineko jendearekin elkartu eta aezkeraz elekatu, mintzatu, aintzinako hitzak berreskuratu eta haiekin solasaldiak egiten. Ze polita. Bai.
lagunok, iritsi gara gure muga puntura. Lehen esan bezala, gaurkoa Mendizar mendia igo dugu, 1319 metro dituenak. Hemen, hasi gara, hemen hasi dugu gure bidea. Eta poliki-poliki, pista batetik, bide zidor baten bitartez, tontorrera heldu gara. Peina handia izan da gaurko eguna, aldaketa handia izan dugulako. Hemen eguzkiarekin hasi gara, baina berera sartu zaigu lainoa. Eta bertan, tontorrean ere guztia lainotuta zegoen. Baina lehen esan bezala, jakintza zuen bertatik Iratiko basoa oso ondo ikusteko aukera dukazuela. Baita bertan egoten diren kolore aldaketak ere bai. Irabiak urtegia ere oso ondo ikusten da bertatik. Esan bezala, 5 kilometro atera zaizkigu, 2,5 kilometrotako igoerarekin eta 350 metroko desnibel positiboarekin. Gogoratu, lainoa sartzen denean horrelako larretan orientazioa galtzea oso erraza da. Beraz, GPS-a erabiltzea gomendatzen dizuegu. Besterik gabe, bukatu dugu gaurko ibilbidea. Hurrengoa ikusiko dugu elkar. Bueno, hementxe, larre hontan, sare hontan, soro hontan markatu, aurkitzen da pixkat, abeltzantza bertan bera geratzen denean, basoa nola aurreratzen duen, ez? Dakizuten moduan, azkeneko hamarkadetan, batez ere Nafarroaren iparraldean, pixkat gure basoak ikaragarri garatu egin dira, ez? Hauxe, hasieran gure soroetan, abeltzantza dugunean, graminiak eta belarra aurkitzen dugu, haiek jaten dutelako eta urtero berritzen delako, bai mozketaren bidez, bai haien hortzen bidez, ez? Baina, abeltzantza bertan bera geratzen denean, askotan, hemen ikusten ditugun espeziak bat egiten dute, eta pixkat belarra alde batera utzi, eta erikak direlako beste espezie batzuk, pixkat zuhaizken familietakoa. Orain, ja fruituak ekoizten ari dituzte, ja loreak lehortzen hasia dire, baina orain ikusi ditzakegu, pasa den hamarkadetan ikusten genituen belardi, berde eta udaren bukaeran horiztak zeuden, eta aldiz orain ikusten ditugu berde ilun batetan, eta badago udaberri eta uda partean non urrunetik lore hauek ikusten ditugu arrosak, eta horrek abisatzen gaitu mendia aurrera egiten ari dela, ez? Apurka-apurka itzaletenpean beste bai aritzen, bai pagadien aztiak etorriko dira, eta ahalbidetuko dute basoaren garapen berria. Askotan ez gara konturatzen, baina ze baliogarria den gure abeltzantza, gure basoen kudeaketan eta ekosistemen mantenimenduan. Gure politikariek eta gure gizarteak ardura handia dauka, ea nola kudeatu behar ditugun datorren urteotan gure mendiak, bai zuteak edota abeltzantza edo Pirinioetako soro eta larren kudeaketan. Ez da arazo makala. Bueno, hementxe lagun batzuk aurkitu ditugu, behor hauek guztiok gaur hemen beroa pasatzen, eta esan bezala, lehen hitz egin dugu basoen garrantzia eta abeltzantzak duen garrantzia baso hauen kudeaketan, eta hauek zek izango lirateke horien protagonistak, ez? Hementxe iratingurukeo abeltzantzaren adibide bat. Iratiko eremuan zenbait erreka eta errekatxo
ezberdin aurkitzeko aukera izango duzue. Gu zubitxo hau aurkitu dugu, eta biologoek askotan egiten dugun gauza animaliak pixkat aztertzeko eta mundu mailan egiten den metodologia bada pixkat zubien gainera jo. Ze momentu horretan pixkat ibaien erdian gaudenez, eta askotan animaliek ez dute espero ibaiaren erdialdean inolako gizakirik agertzea, ez? Orduan, hemen emango dugu gaur saioaren bukaera eta mendizar inguruko naturaren aztergintza edo. Espero dugu saioa gustatu izana eta hurrengora arte. Eta, bueno, orain imaginatu lagun bat etortzen zaizula, ona, Orbaitzetara bisitan. Bai. Ze ekintzak ingo zinituzke berarekin bai herrian eta bai ingurunetan ere? Herrian, udan egongo bagina, nola ez, ibaian, bainu bat hartu beharko genuke, ibaian bainu hartzea zoragarria delako. Eta gero, planen bat egitekotan, Orbaitzetako Armaola leku berexia dugu inguru honetan. Baita nik aipatuko nituzke bi mendi. Alde batetik Urkulu mendia, bere igoera larretik egiten dena, baina gainean dorre erromatar bat dugu, eta oso bista ederrak dituena. Eta bertze alde batetik Mendilatz izeneko mendia, erreserba natural bat dena. Eta bi mendi horiek oso aproposak dira, egun aprobetxatzeko. Eta zenbat egun uste duzu beharko zinituzkela bisita osoa betetzeko? Bueno, gero eta egun gehiago, gero eta gauza gehiago. Zonalde honek duen alde hona da, zakit, aste oso bat etorri ezkero, baduzula aste osoa pasatzeko aina lekuak pasatzeko edo ezagutzeko. Orduan, hori ezakit, egunak izango ziren, traba bakarra. Eta, bueno, orain bukatzeko eta Urura etortzen bazaizu, kontatuko diguzu hemengo bitxikeriren bat? Bueno, bitxikeri bezala, jakin Ariben badagoela Aizpea izeneko, Ariben agertu zen duela 8.000 urteko Nafarroako emakume zaharrena. Eta badago Kobazulotxo bat. Orduan, Nafarroko historiarekin garrantzi asko duen lekua dugu Aribe izeneko lekua. Beraz, merezi du bertara joatea bisitan ezagutzera, pixkat historia? Bai, hori da. Ez dagoen erresa Kobazulora iristea, baina lekua merezi du. Bueno, Imanol, eskerrik asko, oso interesgarria izan da elkarrizketa, eta guk orain jarraituko dugu gure bisita hemen Orbaitzetan zehar. Aitzongi, plazer bat izan da. Bai, berdin, eskerrik asko. Bai, agur bai.
Eta orain saioa bukatzeko Orbaitzetako olara etorri gara. Duela hainbat urte arma fabrika bat izan zen eta gaur egun gune turistikoa eta kutsu historiko handiko lekua da. Eta gainera aprobetxatuta hemen gazta egiten dutela gu bagoaz zatitxo bat erostera. Agur eta horrengora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.